Bueno, gaur berriro pasaden asteko lekura etorri gara eta begira zenbat hasi egin diren. Lehenengoa. Lehenengoa. Espectacular. Orain begiratu hauek. Begiratu. Ba. Ke grande, tío. Mira, mira, mira. Bikoitiak, tu. Hemen beste bat. Una gozada, una gozada. Hemen beste bat. Hemen badago estea txikia, eta hemen hau hartzeko, txikia utziko dugu. Bai, hemen badaude gehiago, miratu. Bat, hau hartuko dugu. Hori bai, nik esango nuke naiz eta kapela estuagoa izan zuztarra. Bai, bueno. Duela. Beira. Hemen badaude gehiago. Txikiak, hau ikutziko ditugu. Hauek agian ere boiotzeko ditugu ez, amaia. Bai. Eta batean, honekin topatzen gara. Menudo bitxarrako. Handi, handi. Handi, ja. Ah, eta bila, horrago beste hau txikia. Bai. Hor. Mira tú, qué pedazo bicho. Bueno, hemen beste bat. Mira tú. Bueno, orain beratu hau, orain, bueno, dago pizka bat janda, baina bueno, ez dago horren gaizki. Ja, jara bat. Bueno, hemen, enfokata berre. Hor dago beste bat. Ya está.